Kaixo lagunok, eta ongi etorri, aste bukara hontan, txorienera. Astearen bukara, ulertu da, ez, Patri? Bai, barikueia, danok dakizizia dira, gaur segundan. Bai, eta gaurkoan, azkenean, ekarri dut, bueno, hor, pendiente neukan, oiaskoa nola moztu eta oiaskoa, hitz egiten onginen omotean Patri eta biok hemen, oiaskoa hobeto dela osorik erosi eta merkea bateratzen da, eta ero norberak moztu eta hortik errezetak ataratzea. La Palma nena soportan egon, ni lanien egon naiz. Luzatu ditut oporrak, bueno, istripu txiki bat eukina belako, eta, hombre, rekuperatzeko aukeran, ondo rekuperatzen da bat. Bai ez? Milaka eta milaka alemanek eta gaizki ezin diregon. Arek ondo iten daude. Bueno, bane hon gara rekuperatzen, baina, bueno, indar berrituta hemen gaude, eta gaurko errezeta esaldatuko dut. Bai, nik enakixen, inoiz botabin hauena faltan, hau, lehen esan dut, enano kabroi hau, baina, bai. Bai, Bai, botatzu faltan, bai. Bakizu jelosko egon zaela, eurakin bakarrik egon zaelako zu, Bai, ezagutzen dut. Enana kabroi hori. Hau da, hau. Potxokien artean dago kontua. Bueno, zer ingo du, oiaskoa ataletan moztu, eta lehengo, egaltxoak ontzen jarriko ditu limoiarekin, baratxuriarekin, estiarekin, ziapearekin eta soja saltzarekin. Airfryerrean egingo du. Bestaldetik, paparrekin ingo dugu arroza oiaskoarekin, olako pai antzeko bat, piperrekin, piperratzakin, baratxuriarekin, azafraiarekin eta saldarekin. Eta bukatzeko, beste atalak moztu eta fregitu ingo ditugu gure txian jaten da moduan. Baratxuriekin, patatekin eta piper berdearekin. Zako goxua. Klasiko handi bat, eta aldea dago horrela oiasko erosi, erosuen arategian eskatu mozteko bestela, oiasko osua erosita gero, bandejetan eta garestia bateatzen da. Bai. Desente garestia. Beraz, noixian behin kasu itxeostazuz ez, nik esan dutzuna, oiasko ekartzeko lan osua da erakusteko. Bai. Nik ezakit itxen beraz, ikasiko. Lehenengo eta gain, Patri. Nik hor, bestaldean harakinen bat egongo da, parkatu, nik badakit zue bezain profesionala naizela, eta hortako harakine gana jo. Nik, gutxora, nik egiten duan moduan etxean. Orduan, nik etxean egiten duan da. Lehenengo eta gain, egalak. Egalak hemen dauka, mozten antokia, tak, moztu egiten diogu, eta alde hau, erabili aldugu, zertarako? Pai egiteko, erabiltzen den saldarako. Tak, hor botatzen dugu. Egala hau egingo du. Beste egalarekin berdina. Hartu, moztu, eta beti moztu behar da, ezurrak ebatzen dien lekutik, hortik izango zen hobena. Eta egia da, harakinak ikuste dituzu eta zeituen asmatzen dute, guk batzutan ez. Da, horre gaina kristoneko labana daukie. Gaur bai ona dauku, baina azkenean labana ona aukitze bai garrantzitsua da, ez? Nahi eta nahi ez. Bai. Bigarrena, iztarrean hemen mosketatzuk egin, eta nik oiasko guzti erabiliko dudan ez, hemen iten dana da. Hartu, hemen, tak, tak, eta ero. Entzuna, efekto espezial, urko hartu ur botillat eta egin. Oso ondo geratzen da, benetan, Orduan, mozten dugu, eta, bitu, lehengunean aipatu gendu zen, eta gero gaur badauzkagu bidoia. Bitu, marrazkian dienak. Hori atal gozoa, ostra. Ostrak, oiasko ostrak, esaten dut zienak. Oiasko ostra hemen jongo zen. Eta erreginaren zatia izango zen. Baina, ostra izaten da, zatixa daukalako antzazuk, atarako zu? Betu, nahi basu moztu. Antza daukielako, itxuran, ez? Zaporien imaginatzen dut. Ez, itxura. Xamurra dalako. Da, hau. Aragi hau. Hemen geratzen da. Uste da bila, bisatzen. Bai, airfryerra dago martxan dagoela. Airfryerra? Airfryerra. A ber. Vale. Izterra hauek, Jazta. Gero erabiliko ditut, hoxe, pusketatan itxeko. Bai. Da hori txurixa, erakutze doztasun txuri hori? Bai. Ez, hau izango zen, hau, gorrixka hau. Bale. Doa hemen, bizkarrean dago olako zulotxo bat moduan, eta hau, egosita ero labean egin da dagoenean, holan eskuekin hartzen da, eta da olako mokadutxo bat. Bai, ez dakit sekula ez dut. Eta bestea izango zen, hemen doa erreginaren atala. Hemen didoana. Hemen ez, gazteleraz esaten dela, tajada de la reina. Ba, hau izango zen. Eta gero, gure etxean asko preziatzen dena da, hau. Ipurdixa. Ipurdixa. Gure etxean, ipurdixatik, eta hemendik, ez da ekoizlei, ero haber, bi ipurdikin ero lortu aldien. Gure etxean, burrukatu iken die, umiek eta ama, ipurdixatik. Zu ez? Ni bien oso ipurdixalia. Ez, aukeran ez. Paparrak, bi papar dauzkago. Bai. Bakizu txistiak da inbiotzula honeken ez.
Zegaitik, enazela ipurrizali o ipurrizali enazela? Meme bat ero eingo, Txorieneko Instagramen. Jarraitu abildua Txoriene, eta jarriko zigor ipurdizalia dan, edo ez, holan txistren bat. Zu jarraitu oiazkoak inutil. Aber berriro portan gehatu behar nazen, Patrizia, Biteli. Zer da? Honek, Frantzian bebai, honek, ipurdi atal horrei deitzen dut zie, hau ez, leloa hori jaten ez duena. Frantzian beste ditzen bate aukiko dabe, baina esan nahi hori da, tontoak utzi egiten du. Polako esan nahi hori dauka. Orduan, bueno, hemen, ikuste duzue, ezurdura hau, gero saldu egiten dutela baita, guk momentu batean lortu dugu, eta bueno, nik ja hemen salda egin da dauka alako, baina bestela salda egiten sartuko nuke, eta momentu batean ata ditugu, paparrak, azalak endu aldiegula, ero ez. Azaltzalia zara? Ni azaltzalia naz. Bai. Azalak uzatzen zai. Ondo txigortuta da gainean, kurruskari. Eta ezurra ez dutzazu bat abir saldai, kasu honetan? Badeko, salda egin da dagoelako. Lehenek, egaltxoa sartu ditut hemen, ura izango bazan, erabiliko nuke, baina ja salda egin dakarri dut. Da horrekin bideguna da, ezurrak eta dana hori gordez esaldak karkasak eta saltzeitxuzte supermerkautan da aragite gizetan, karkasak bakarrik. Baina kasunetan bebai, oiaskoa osua eitzen bozue, eta izozgailuan gorde, ez duzuela salda egin behar, hartzen duzue, ezurdura hori, izozgailuan gorde, eta beste egun baterako, behi ezur batzuekin ero, hor daukazu. Azkenean arraina moruen da, ez? Arraina osua be erosten bozue, azkenean burua eta ezurra gordetzen bozue, horrekin saldain leke da, oiaskoekin, berdin, da beste azurrekin bebai, behixekin da. Oize da? Estixa. Estixa. Zei mar dugu, 11 jarri behar ditu gure egaltxoak. Oso ondo. Hortarako, 200 gramo estia, soja saltzea txorrota bat, 10 gramo gutxi gora era, ero soja saltzez badukazue, gatza erabilizazu, berdin da. Ziapea, 30 gramo, txak. Eta zein izango zinuntz dala zure oiasko atal gogokuena, eta segatxik. Izterra. Bueno, izterra? Nik izterra asko baitxik. Bai. Izterra da samurrena dana. Bai, tokatzen da tetzian jatia oiasko paparraz, izterra ikasi dute gure txian ondo, eta izterra dana nahi dute, baina niretzako izterra. Berakatza. Berakatza. Nire gustatzen gaixau paparra. Bai, bakit, lehorra da izeten dela, baina bai, nire labar, oza, paparra bebai ondo itxen bozu, ondo geratzen da. Nire amak itxen dagoena da, esnian sartu, eta esnian itxen dago, igual 4 ordutan edo, gero xerratan moztu, eta hori pasau irinetik eta hogi birrindutik, eta hori frikitzu. Eta geratzen da, super xamurra, osea, super gozua. Bai, aia da paparrak. Bai, papar salianaz. Zu ipur salia. Lehorra da. Paparra lehorra goa da. Paparra azkenean, aldea da, obitu, zuk iztarra. Ezurrak enduta, Baina salakin, plantxan buelta eta buelta inda bakarri. Ez que ni umien moruena zorduan, ezurra aukitzen badauka. Bai, bakendu. Bai, ekit saltzen dagoela da, ontxe... Nahi zera guztia zankitzen da izurra. Venga, bai. Oiz, improvisatzera. Beste batera gutxiko guri. Bueno, beste baten orduan ingo iztarrak zur barik da. Bai, eta bertan irekiko berreza. Eta bestela zuen arakinak, gaur egon arakinak tanerako dabe. Arakinak itxeustan eri. Horretik. Arakinai eskatu eskero, zeituan iten digu. Ez que gaur egun azkenean erosua da, azkenean joaten zara arraindekira edo arategira, da eskatzen dozu dana garbi, eta azkenean ez daukotzu zetan garbitxu. Baina nahi guztetan jaz, nire neba, Andoni, komentatu dute pare bat aldiz, bera sukaldarixa da etxien ikuste dutenian, bera garbitzen, da horitzen, jo, enbidi xamatu da. Horregatxik eskatu notzu, oiasko hau nola itzen zinun, ez dakit, politxa ikustea. Bueno, berez, hauek ontzen egon behar die, komeni da egun batetik bestera. Gutxienez 2 ordu. Doraemonen poltsikotik atarako zu. Guk hemen, etxetik ekarri ditut inda batzuk, erosi nituen, aparte ez, bakarrik lau esartzeko. Atzo, La Palman, ez? Ez, etorri nintzenean segituan, erosi nituen. Eta hauek ingo dituguna da, hauek, atzotik daude, etxera etorri nintzenean jarri nituen eiken, jakin da gaur errezeta hoin behar nuela, eta hauek jarriko ditugu, gure air fryerrak ero badauka programa bat, egaltxoak egin genituen Patrekin. Berezixa, oiasko egaltxuena. Badaukotzue, guk ingauen aurrekuen, ingauen oiasko egaltxoak soja saltxakin eta badaukotzue ETV nahieran, nik uste dut aurkitzen bozue, baur egongo dira. Da ontsa inbiau? Nahi izan ezkero, ez badaukazu air fryerra, labean, 220 gradutara, ordu erdian, 20 minutuan, inda dauzkazu egaltxoa haiek, ez ibili erosten, erotzen, ez daukazuela olako bat,
Hau azkenean bakizue labea bezalakoa, eta prozedura berdina izango zen. Labean erabiliro hontan. Da, labe txiki potente bat bezala, ez? Askoz be gutxi xau kontsumitzen dau, eta bai, hori asmakizun ona da, ez da utxarta, baina bezala frigitxu eta be, janleik ez da. Bai, zoragarri. Bueno, lehenengoa, trilogia egin behar dugu gaur. Ai, trilogia. Egaltxoak egiten. Bai. Azalak endu ingo dut. Zertako? Paella bat egin behar dugula. Paella bat, arroza oiaskoarekin nik ez dut. Egun bate gaina egin behar dugu zer paella inguruen, bate. Bai. Ingo paella holan original bat. Nizke paella dauka, azkenean untxixa, lekak, honek garrofo, babarrun txurixak eta honek gauzak. Bueno, ez dakit. Nik gustatzen gate, oiasko da txorixuakin da holan. Bakit igual, Valentziatik bota ingoztiela, edo baina, ez da honez euskera ulertzen? Aldo esan, hau, zelako paella ona, Paella? Gora Valentzia. Zerenak ez egiten paella. Paella da, azkenean nahi dozuna, ez? Daude barazkienak, daude itxaskienak, oiaskoa untxia, edozein animalinak daude, veganoa daude. Bai. Mila. Danetari dau. Bai, eta paella bada azkenean, ez? Pizza bat moduan, ez? Oskailu ireki eta gainean jartzen duzu nahi dozuna, paella bati, bota nahi dozuna. Txorixoan nahi dozuna, bota. Igual arroza edo, ez dakit. Bota nahi dozuna. Oso ondo. Hori bai, eure bai zer ez dute botatzen sekula, eta guk hemen ohitura beti botatzeko daukaguna paellari. Zein? Kipula. Ja, bai. Zesaten da, kipulak egiten dagoela arroza apurtu. Eta berez, arroza osorik egon behar da, baina nik kasu honetan ez dut kipula erabiliko, baina onartzen dut, etxean, kipula erabiltzen du bada. Nik gustatzen jaten, nik, badaukot pentsauta holan errezeta bat, arrozakin eta goiaskuakin eta, ingo igual datorren hastian, pentsaukot, eta badaukat tipula. Bai, garantzitsua danak paellan da, bai, beti, guk hemen ikasi du beti, ez? Arroza egiten dugunean, ura doble izatea, ez? Paellan 3 aldiz izan alda gehiago. Segatik, ez talako berdina, arroz bat hemen egitea, evaporazioa txikia dela, iztua dalako, ero paellera baten, hemen hau zabala da, hemen lurrundu evaporazioa handiagoa da, orduan lurrunketa handiagoa da, eta ur gehiago galtzen du. Orduan, horregatik hemen ni dauzkat, hemen kilo erdi arroza gutxi gora bera, eta hemen daukat bat 500 ura. Beraz, gaur egun paella, danontzako, taldiantzako, gero joango gara bai garitara, makiajera, ez dakiz, aukiko, ETV etxetik kanpoa azte bete honaz. Espana honi etxean, ez da gutxio kozinatzen da, esan dezago. Orduan janaria behar dut. Hau, hemendik nire etxera doa. Taperrak egarra itxuzu. Taperrak egarra itxu eta hundi askoak. Lastima, orduan aprobetxaukote zerbitzatzen doztatzunean, jateko lan. Ari da gixo. Zuretzako katiluka da batzu edo gixo. Ondo. Nengo duna hemen, eta bere egiten dutena normalean da, osagai nagusian, guk asuntan oiaskoa gorritu, gero barazkiak, guk botako izkiuna baratxuria, piper gorria, hauek hemen gorritu, eta gero salda, normalean ura egiten dute, bertan botatzen dute, eta usten dute egosten. Eta zer lortzen du horrekin, salda bat momentuan eitea, oiasko zapore hartzea. Eta gero botatzen dute arroza bertara. Guk nirera nengo. Valentzianok esan duzu horretzalea. Zu esara joango eta ni ez da ere, Valentzian, baina bueno. Hombre, joen bai. Valentziara joen bai. Nik uste zen, eurak igual, ez dagoela ikusten txoriene. Igual bai, Txaun, oin hortaz gaude. Gu, egon gainien La Palman ikusi gendun jatetxe batean marmitako eskaintzen zutela. Eta arek itxura zeukan, eta bigarren plater moduan zen marmitakoa. Bai? Bai, bigarrena zen marmitakoa. Bueno, baina zu, asko bai pentsauko daue, ez? Asko etorriko diztakit oporretan, Tailandiatik eta ikusiko daue Donostiko edozein kaletan. Paztai eguneko menua da esango da. Honek, ze idea jakingo dauen honek paztai ningure, baina, bueno, gaur egun bai sukaldaritza internazionala da, eta gaur egun internetera edo liburutara jotzen bozue, azkenean aldozu edozein, munduko edozein errezetain, errez etxian. Ez dakit marmitakoak igual etzaukan munduko itxurarik onena, igual txorien ikusi biko zauen ikasteko afurtxe bat zelanin marmitako on bat, baina, bueno, nik uste dut, kozina uleikela. Edo ze gauza, edo zin lekutan. Biteli, oina eripatu zule internetan. Lehen galdera bota izut, ez gaur etorri nez da, etxera honantza, eta ez, zein izan dan ez, asmakinzun onena zuretzako, ez da, ez? Gaur egun asmatu dien gauzeta, jendeak esango batzuen da, nietzako mikrobin labea, nietzako, ez dakit,
garbigailua. Satisfierra. Beste batzundako Satisfierra, nola ez. Zuretzako eta galete eta zein zan zure erantzuna, Patri? Internet. Internet, nik jarriko nagoen hemen, tatuaje bat hemen, internet bihotz baten barruan bai. Osa, internetaren niretzako munduko gauzarik onena. Eta internet idatzita, holan internet. Bai, internet gainera bakitzu 2000 hamarkadako honek letra horterekin, eta holan bihotz pila batekin, aingerutxo batzukin, bai. Internet forever. Beitu, gaina, buelta batzuk egonaz ematen. Bai, da zutzako. Eta nietako, kriston invento izan da. Errubera, zua, zure garaiko gauzak. GPS-a kriston invento izan da. Tokatu zaigula Europa guztitik bidaiatzea. Bidaia bat hasi baino lehenago mapak hartu, herriak apuntatu hemendik ona, urrengo referentzia zer izango da, beste hau. Gaur egon arte da, nolagoa, sartu GPS-ean. Eta edozein tokitara junazta, momentu batian, zenbat denbora tardatuko zundakizu. Hori, internetekin bebai, daukazu. Hola, aplikazio bat, mapana, eta... internet oso zabala da. Bai, horrek ez du esan nahi, interneten agertzen dan guztiari ez izaiola kasurik egin. Hor bada, jendea bat, ezakite hemen, atea zaik grano bat, hemen, internet ezartzen dira eta beti txarrena agertzen da. Oatxa, grano hori ez dakizer da, hori bukaera ez da izan. Medikura joan bida. Bueno, GPS-ekin beti kasu ez zain, behar. Ekusten batzu, egun bertzaretela ez dakin hor, da, holako hauntz bidea batetik, eta GPS-eak hemendik jarraitzen da, eta segi hortik. Ez, batzutan, jakinin behar da moztu. Bueno, eta hau daukau, Oiasko trilogia. Bai, Oiasko paparra egiten. Berakatza? Berakatza edo baratxuria. Eta piper gorriak, bertara, erregosten. Vale. Zein biau? 3 errezeta Oiaskoekin. Bai. Oiasko, egaltxuak, txue, arroza, eta trie. Eta 3, 1, 2, 3. Ja. Oso ondo. Of course. Eta badauko, trilogia oso famatuak, ez? Hemen jartzen dau, Eraztunen jauna, El Señor de los Anillos, Star Wars, Indiana Jones, Spider-Man, pelikula pila bat eta serie pila bat, liburuak bebai pila bat, Los Juegos del Hambre. Zuk gogoratzen dozu lan trilogiaren bat gustau izan jatzuna, edo? Bueno, Eraztunen eta hori askotan aipatu izan dut hemen. Bai? Matrix. Eske, esan binotzun igual daukatzulako olako urbilpen bat Hobbitena, baina eske, nabila asko sartzen zurekin, eske, hainbeste botatzu faltan, 3 egun esalela egon hemen, eta ez da osatu entxe, pa. Baina... Gente galdete, eta zelan lagun berriakin? Laguna. Bai, izan daiteke, bai, gaina, eskenian, naiz? Bai, hau bengantza da, zen nire txakurrakin sartu zinean da. Ni nintzen sartu, Julen sartu zen. Bueno, baina hori trilogiak eta... Alberto sartzen da. Trilogiak eta gustatzen atzu. Ales bebai sartzen da. Niños. Horrei kamaratik kanpo, sirikatuko izu. Bueno, ikusi izan ditu. Nahi izan Matrixeko jarraitu dira. Matrix... ikusi oso eskena? Bai, baina... Horrek itxen dutza trilogia kaltia, onura baino gehiago, ez? Bai, ez datan asko guztau nire, itxe esan azken ez datan guztau, badin beste. Bai, niri gustetan gatena da, ni Biteli izan da bizena, imaginatzen dozu. Zein izango da nire trilogia gustokuena. Baina liburuak be, ontxe oso modan dauz, eta pila basaltzen dien, Juan Gómez Juradon, hori, Reina Roja, Rei Blanco, eta horrek osonak di. Entretenidua, bai, trilogia moruan osonak. Azkenean, 3 gauza badauz, ez, 3 pelikula, edo miniserita batzutan, 3 kapitulo, edo liburutan da, 3 liburu, Bai, alame batzuk esaten da, bigarren kapituloak sekulestia izan honak. Hori bezaten da. Esaten da, bai, ez dakit. Hori esaten da. Baina, bueno, gutxo horien hemen bagabiz, 7, 8, izan bat urte. 8 edo. Laizter, 3 trilogia. Piperrautza. Piperrautza bai ero bai bota behar zaio. Batzuk tomatea ere botatzen diote. Eta nik hemen gero, nola ez, azafraia. Azafraia hautza. Bitu. Azafraia hautza, gaina azafraia daukan prezioagatik, ondo garbituta, koiara. Beti, piperrautza, espeziak ere beltzen ditugunean, eta sua dagoenean tartean, pixkat gorritu, eta besterik ez, Azkenean gordinik ezin die... Baina gehiegi ez da ere, erreiten direlako errez. Orduan, hemen, ja ikusten du azafraiak eta bere kolore ematen nahi dela,
arroza, kasu honetan bomba erakoa, Bai. papaiarako izango zen egokiena, eta erregoziko du pixkat hemen, eta bustingo du. Zer dauka berezia gure arroz honek? Labean bukatuko duela. Labea, 210 gradutan ero jarrita daukat, eta salda botako diot behar duena, eta labean botako dut. Nik fideuarekin beti egiten dut horrela, eta egia da, erabili behar baduk gero labea zerbaitetarako ere, paella ere gustatzen zaiz. Geratzen da, gainekaldea kurruskari. Sokarra eta azpian egin beharrean, gero egin aldala, sokarra eta atera labetik eta hemen berotu aldi bat eman, kanpotik geratzen da. Labian ez da geratzen olan sokarrat hori? Ez, azpian ez, bintzatez. Goikoan bai, baina azpian ez. Goiko sokarrata geratzen da. Hori da. Eta beti, paella bat egiteko garaian, salda ero botatzen digun likidoa, mesedez bota, berua, gatz puntuan oin probatuko dugu. Bai, nik arrozak, bai, justo asmatu dozu, Ez dakit lehen neurtu dozu erraztia baino lehen, baina... Ez, egia esan dudan eukan, Ordoia, ez dakit ontxe labara sartzeko igual arasuak eukiko itxugun, baina, bueno. Itxiko dugu pixkat hemen, lurruntzen, gatz puntuan jartzen digun bitartean, da, lase moldatuko dugu. Oso ondo. Bueno, hau, nahaztu pixkat, iepa. Nahaztu kontuz. Kontuz. Eta hau da puntua, nahi badu arroz bat, edozein arroz gatz puntuan jarri, orain probatu behar da, Hemen, segero berandu. Nik hemen aipatu izan dut, badaude gaur egon saltzen dituzte Euskal Herrian, badauzkagu Euskal Gatzean gatz likidoa. Arroz bat geratzen mazaigu pixkat xoso, gatza gainetik botata, ez dugu ontzen, baina gatz likidoarekin, ondo da, inventua. Grupu ona euskal produktuaken. Bai, hori ikasi nuen duela urtebete. Kontuz izaitxe erre? Bikain. Bai? Oso ondo. Eta nik arrozak labian eta probau izan ditut, baina etxean ez dakit ez daukat itxura da ez dut segulain. Bera zuek probatzen bozue da gondata batzen bajatzue, bidali argazkiren bat, eta idatzi txorien abildua eitb.eusera, dan irakurrikotzu egu. Eta hemen, ardo txuri pixatu zidu. Berez ardoak inumeen, baina esaten, Valentziarrekin asko sartu gara, ardo txuria botatzen badiot, igual asarratu ingo die. Eta aukera moduan neukan hemen, arroza bota, ardoa bota, ez bota, azkenean, otu zait, egiten nahi nitzela, ez botatzea. Arroza hobeto edalontzitxo baten gero, arrozakin laguntzako, ez da? Oin esan duzu. Bueno, Sondo. Trilogiako azkena, azken kapitulua. Azkena. Irugarren atalak, zuk ezazu, bigarren atalak ez diela izaten dañoa, baina irugarrenak... Irugarrenak izin aldie, zorar, xak. Bai. Guzer esango dugu, Patri, irun bat ditugu. Guk gaur irurak onak eta goxuak. Eta hau, gure etxean oiaskoa jaten danean, normalean horrela jaten dugu. Hau gustatzen zaie, gure txikiei. Hau, badago bat, antzekoa, arkumearekin inal dugu, eta txorienen uste dut ingen duena. Zuk entzun dagozu, hor salamankan iten dute korderoko txifrito. Hori ni arrebak ekarri zean. Eta da, azkenean da, frejituta egitea oliotan, eta gero beraie botatzen diote limoi zukua ero behai azkenean. Eta nik iten du, antzekoa, oiaskoarekin. Bai. Nik arrozaita beti gustatzen jat, zerbitzatzea, hori limoi xafla batzukin, ze gustatzen jat, limoian gauzia olan oiaskoekin eta eragisekin. Limoia, arre ere, oin Valentziara berriragoaz. Han esaten dute, norbaitek arrozari limoia botatzen badio zerbait izkutatzeko omen da. Bai. Zaki, baina joango garan Valentziako pintxo tabernetara eta bai, igual, zaki, gu ez garelako alako, baina... Limoiakin, zula garrikatzen da. Bai, ontxe labara. Hau labara. Lagunduko zu kontuz. Ez. Tin, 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 tin. Patrizia. Tin, tin, tin. Lasai. Ez, ondo aterako da, zigor oso trebio da. Bai, eskerrik asko. Pultzo ona, eta, ai, erreza. Eso, ni nola errekonaz. Vale, honi jarriko izkiot 18 minutu. Bai. Eta listo. Eta gure hirugarrenakin. Zer din horrek? Hori beti protestan dago, Bueno, bai gona frijitu ingo du. Eta nik iten duana da, oiaskola moztuta izaten dut, patata zurituta daukadana. Lehortu ingo du, zero frijitu inbar dugu, eta beti patatak frijitu behar baitugu ondo lehortu. Balago jendea egiten du dituela moztu, eta ero uretan izten ditu, eta uretatik
olio eta eroan, San Juan zua aurreratzen da sasoia. Orduan, ondo lehortu, eta fregitu ingo. Bai, eta gaur oiaskua, basatitzian eta holan, bai, zentzua dauka, ze, bueno, hori etxean itxen bozu, bazuk bakarrik bizi bazara, eskongabia bazara eta, azkenean askoz begeixau aprobetsatzen dozu ataldanak, ezta? Gaur eske, da azaroak 11, da Txinan ospatzen da eskongaben eguna. Alda gaur? Gaur? Eguna dauki eskongabeak? Bai, gu badaukau, badaukau, esaten da ez, Otsaiak 14 dala, hori bikote dunen eguna edo San Valentin eguna, hau, ez dakit, marketinga asko badau, baina, hori da, baina Txinan ospatzen da. Eta gero eta gehiago badabil etorten, badakizu Halloween etorri da bezala, eskongabien eguna bebai etorri da. Eta Black Fridayn, bi astelena uste dut izeten dala, Black Friday bebai laizter ospatuko da. Beraz, bai, eta Txinan oso edatu da. Osa, diru gaztetako. Diru gaztetako bai, baina gero eurak behan, tradizioak edo, ospatze dituzte, bazkenean karaoketara eta joeten die, da jatetxetara eta batzutan, ez dutzie bikotia daukienei, sartzen usten, azkenean eurentzako eguna da. Bai, eta egun hortan bakarrik jonaldie? Egun hortan bakarrik, beraz, bikotia izten badozu, ez da zuetako azaroak 11 Txinan. Hemen ez da hainbeste ospatzen. Ez. Zuko, goratzen zara eskongabi izen zinekua? Ze bikoteakin egon zara urte pila bat. Bai, eta, aldatzen da zerbait. Ez, hemen esan duzti galdetzeko, bai, eta zu goratzen zara, zu goratzen zara? Ni goratzen az, bai. Etapa politxat. Nik guztu danak diela etapa politxat. Politxa ez da, baina, hona bat zerdan, Urzanteren ekilore olioa. Ekilore olio findua ebitaminarekin, zapore leun eta delikatuarekin, baina nabar baintzen duena zer da? Gure, erabili behar duen, ergozinatu behar dituen, produktuen zapore, altzatu egiten du. Eta kasu honetan nik, ekilore olio erabili dut, frikitzeko olioak. Benetan, gomendagarria. Olio xorrota da, onba botako dugu. Bai, frigituen behar dugu. Eta lasai hau ez da izango, fritanga bat ez da. Hola nire ikustea, itxusia. Ez, olia fuerte egongo da, ingo duena da, gure gorritu ingo du, gure oiaskoakan batik, patata ere, gorritzen hasiko da, barrutik xamurra geratuko da, eta ni bai egiten duena beti da, biak hemen gatzez eta ondu. Patata bebai, eta patata ez dut kraskatu. Patata egin dut mostu. Kasu hondan mostu, ez da porru salda bat egitea moduan, ero bere almidoia botatzea nahi duela. Ez, gukin diguna, mostu. Piper beltzere botako diogu, eta hau, frigitzen hasiko gara. Eta hemen, bai, egon behar dela batzutan esaten, ez dala sukaldean gainean egon behar. Bueno, honi bai komen izaio 5 minuturo, bueltaska batzuk ematea. Vigilatzea. Bai, noizean behin bai. Buelta emango diogu, eta gatzata, bestaldetik ere emango diogu. Ezakit, zure kuadrilan zelan izango dan, azkenean kuadrilla izeten da, adibide ona, estadistikak eta atarateko, baina estatu mailan, uneko 36 da eskongabia. Hogeita maseia eskongabia, eta hori zer da, eskongabia esatean zer da? Papelakin gabe, ero bikotearekin. Eskongabia zer da, ez daukana bikotea? Ez que nik uste dut euskaraz ez dagoela holan hitzik esateko soltero hitza, ez? Ze, eskongabie bai, baina ni adibidez eskongabien, az? Klar, eso eskondure, baina bikotearekin bizi zara. Hori da, baina eskondu da, enauen ez, bai, norixen behin ditzautzatolan zenarra, zeia, bueno, graziagatik. Eta papelak ez teko zu ezin, Osa, pekatuen bizizarie? Bueno, hipotekia dauko. Hori ja eskontzi moruku eda, así que... Bai, baina... Eta du elkarrekin? Ez, bakoitza bere gelan. Ze pentsatzen dozu, ba? Eskongabi esara, Patri. Ja, horregatik zautzut lehen asmakizunen azala satisfaierra. Zer da satisfaierra, ba? Ez que igual jenteak ez du jakingo. Ez du basalduko. Vale. Bueno, olioa, beroa. Eta olioa ja hemen... Klo hasi egiten, oiaskoa. Eta patatak bertara. Eta noski. Kotxifrito izateko honek, nahi eta nahi ez zer izan behar du? Limoia. Ez, berakatza. Berakatza. Hombre, baratxuri gabe ezin dago. Eta bai inberdara hemen garrantzitsua da, piper berdeak ikuste dituzu, Piper berdea botatzen dizkiot, azkenengo 5 minutuetan. Ia dena, oiaskoa eginda dagoenean, orduan bai. Baina hasieratik, berakatzak.
Hola, nasalakin ta dana. Asalakin, bai, gero hauek sukaldere jate ditu, Baina ni nahi duena da, azkenean baratxuri honen zaporea ematea. Hemen jungo da, horixuai eta guk hemen jartzen dugun guztiai. Eta bota bilurga, Eta nahi baduzue beste belarren bat, ero, bazarete olako eskaizaleak, ero, ez da, erromero zaleak, ero, animatu eta bota. Opa, listo. Hemen esaten dago, ez dakit, eskongabiek eta errezeta hoitzeko oitxuria daukien, azkenean, oiasko atalatan satitzia, baina hemen jartzen daue, bikotedunak, baino, 152 geixau aurrezen dabiela. Nik enagoen esango, ez dakit olan, printzipioz okurritzen jat, zuk bikotia baldin badaukozu, azkenean gastuak elkarbanatzen dituzula, da eskongabi bezala ez, baina ez dakit. Hori datuak dira. Egia da, gaur egun bai hobetu dela, nik gure etxean, ama, bakarri bizida, ez da eskongabea, baina bai, azkenean izango zen, ez, bakarri bizidan jendean dako, bai hasi dira, bera lehen betik ejatzen zen, ez, formatuak oso handiak zirela janarien, ez, guten zen erosten da, ez dakit, lehen dozena bat arrautza, litro bat ezne, eta ni litro bat ezne galdu egiten zai. Eta gaur egon badaude, berreundeko, zeniamak kafesneari inoiz, tanta bat, gehieman nire bikotea juten danean, amak ez du erabiltzen. Baina hori gauza asko ireki eta ero galdu itzen zitzaizkiola, ez? Eta hortan nik uste du, gaur egun badaudela ja, ez formatoa gehiago. Bai, formatoa gehiago da pixura be erosi zeike geroz eta gehiago. Beraz, frutu lehorrak, gure bozu bakarrik, holan, pusketa bat jatia da, jazta. Bai, eta hartu behar duzuna eta jazta, ez tozuzetan kilo bat erosi behar. Esate bada, ez? Eta hori, dilistakin, barrunekin ere, hasi dira, ez? Formato txikiagotan saltzen, ez? Ez dakit, erosi beharrean, kilokoa, berronta marrekoa, ero, zezkenean, kilo erdikin, 6 lagunentzako barruna oso, Bai. Badio batzu. Gombiatu dituzu igual lagunak. Hori da. Honek ez dauka beste sekreturik, frigitzen jungo da, eta noizean behin hartu holan, da, venga, buelta ematen jungo da, koloria gorritzen jungo da, patatak ere mobitzen jungo gara, labean gure paella egiten dugu, gure airfryerrean egaltxoak, eta tope relogiarekin. Patria, ikusi osuz, irurak, dastatu baino lehen. Bai. Zeinekin geratuko zeinazu. Nik daukat gaur arroza jateko gugua. Ez igual arrozakin geratuko nintzen. Zuk izan duzu, bigarren atalak ezila onak izango, baina bai, nik gaur bigarren aukeratzen dut. Zuk? Zuk igual hau? Nik irurak. Hombre, zazu pat aukeratzeko. Hori erantzun trampa da. Ni oso arrozalean naz, onartzen dut oso arrozalean naz. Hala ere, hau, onartzen dut ere asko gustatzen zaidan. Eta olio hau ez bota inoiz, berziklatu, erabili, guk ontzi badaukagu, eta gero horrelako beste zerbait, edozein frigitu behar dugunean, erabili. Beitu, zer hasi nahizen erabiltzen, labean erreta egiten duanean oio askoa, gero geratzena kapa bat, geruza bat gainean, dala koipea. Oskaioan sartu, urrengo honean, hartu koipe hori, eta ospinolio gain, binagreta bat, eta bota ensaladari. Beitu. Hartzen dut zut ideia. Gainera, igual, bebai, oiasko errea sobratzen bajatzu, aldozu, letxuga bat, oiasko errea holan desmigatuta gainetik, eta ospinoli hori. Oso eratzen da. Ideia hartzen dut zut. Bueno, hemen dauku, oiasko trilogia, eta segatxik izaten die ale batzuk, edo oiaskoan sati batzuk, xuaui hauak, bigun hauak, eta beste batzuk gogorra hauak. Hori aipatu gendu numaten, ez? Iztarrakin da koloria eta batez ere, eta hori nik uste dut... Koloria da esfortzu gehiago bitzen dagoela, muskuluan gatik, ez? Baina hori gertatzen da eizarekin. Eiza zehati da haragi gogorragoa. Lehen eta behin hildanean estresatuta zegoelako. Nik uste dut nahiko estresatuta zegoela. Gero, landutako muskulua direlako, ez? Haragi hori ez da berdina, behi bat lasai da ona zelaian, ero korrika ibiltzen dena hortik galduta. Orduan, olako gauzak, azkenean, baldintzatzen dute haragi bat, gorragoa, bigunagoa, ero izatea. Azkenean bebai, animalixan adina, ez? Animala zarragoa izaten bada, da kolagenua da, bueno. Baina zein txuleta zeinen ordaintzen da ondo? Ja, gisa da, zarrana. Baina zarrorek, kontutan izan behar dugu, oskailuan onketa bat, hilabeteak dara maskila oskailuan ontzen. Haragi hori ez da berdina jatea, zeituan hilda gero, ero oskailutik pasata gero. Hori nabaritzen da, ordan, bueno. Baina, oiaskuena izeten da, oiasku gaztiena, ez?
oiaskua, bera zaten. Bai. Bestia oiua saldatako. Hori da. Saldatako. Bueno, kasu honetan indozu, hola, plater kombina bat bezala. Bai. Oiasko trilogia, jarri bizu azkenean, oiaskoan 3 zatixak. Zuk etxean hola jate duzu 3 batera? Ez. Hau izaten da, gure etxean afari moduan hau jaten dugu. Bai. Hau izaten da afari bakarra, batzutan. Gero, arroza bebai izan alda baskari bakarra, janari bakarra. Eta hegaltxoak eta izaten dienen, lehenengo, lehenengo plater bat, barazki pure bat, ero ez da izet, eta gero, hegaltxo, patata fraituak. Horre, gure etxean dago bat, patata hauegatik akatu iten duela. Eta niretzako berakatzatal bat, holan, eta zuretzako benei gozu, bat itxu. Baina, niretako bai. Hola txik. Eta hemen daukazue, Patri eta Zigorren oiasko trilogia. Oiasko paella, oiasko frigitua eta oiasko hegaltxoak labean erreta. Zuz aukeratu bezu entxe kamera aurrian dastatzeko. Nik ez hau arroza. Hombre, errazena dolan arpegira, ero ikusteko arroza. Baina, ze hona piperra, eta patrea. Oiaskua eskuakin jatea, edukazio honekoa da. Bai? Basur uste dut orduan. Ni arrozakin jarraitzu bihot, ze oso hona dau, errepikatu etxean. Eta segitxuan, oiaskuekin beste errezeta batekin gatoz. Fajitak, ez da? Fajitak, bai. Vale, oso ondo txikitxo. Bueno, eta ointxe, oiaskuekin beste errezeta bat. Ze gaur solidariz hauin naz, gaur azaroak 11, eskongabien eguna txinan. Oiaskoan eguna ez. Oiaskoan eguna ez. Eskongabien eguna. Oiaskoan eguna bebai, gaur txorienen oiaskoan eguna. Hori emoten da, bai. Azaroak 11 Euskaldean oiaskoan eguna. ETV baten, eta ingo itxugu oiasko fajitak express. Orduan, zelan ingo hau. Lehen da bizi, gorritxuko oiasko paparra. Gero zati luzetan moztu da gorde ingo. Gero ingo aguakate humusa, osagai guztixak birrinduz, eta gero tortita bakoitza zatitxuko lau zati imaginaretan, gero erakutziko zut, lehengo laurdenean oiasko paparra, bigarrenean osto berdiak eta tomatia, hirugarrenean gazta, eta laugarrenean aguakate humusa. Gero, mosketa bat in, eta tortita erdigunetik kanpora, holan tolestu ingo. Plantxan kosinatu minutu batez, eta listo. Bakit, a ver, Ni lekua utzi dio, espada azken errezeta honi zitxura oso nauka, Patri. Bai, trilogia edo, ez dakit nola izango zen, laukin nola izango zen? Laukilogia. Laukilogia. Hombre, beti da niko lan izan da. Ez dakit oso ondo sonatzen dauen horre, baina tira. Ez dakit sonatzen dauen, baina, bueno, sonatzen dauena da jateko modukoa. Claudio Landaren programa. Lehen zuko raipatu duzuna, euneko ez da izenbatekoa dala eskongabea eta hori. Claudio Landa Donostitik aldezka ibili izan, da egia da, jende pilatekin aurkitu zuela holan eskongabeak eta hor dator gero bere programa. Jateko modukoa, ez dakite ikusi duzuen inoiz, baina hemendik animatu, astero Claudio Landa egiten du, hor eramaten du jentea, ligatzera, eta, Euskal Herrian ezin falta, sukaldea tartean dagoela, eta hor kosinatzen da jartzen dute jendia, eta bikote aurkitzen da. Jente ezaguna eta pasatu izan da, eta nire lagunen bati ere Instagrametik eta tanteatu diote. Bai? Bai, sartu zaizkia, bikotea dauka. Bueno. Ez que kontua hori, da? Bikotea dauka eta esan dute. Igual dauka, ez dakite, igual errazinolan... Irekixa edo. Batek daki, gaur egun... Patri, zu behitu, Sara, ez dutzu deitu zuri honein joan? Nere ez duzti deitxo. Ez dakit, igual, ze gente ezagunera mandabe programa hortara. Horre egon da Joseba Loiarte, Mr. International Euskadi, 2000 izan dakoa. Beraz, bikotia da, gaina bikotia, batzutan ikusten zuelan telebistan programatan da bikote bila da bizena da, ez que izaten diolan elementu batzuk, baina igual, eramate da bolako Mr. Euskadi bat, apuntauko nintzen, Baina Denisek ez dagoela entzuten. Denizan bikotia. Beraz, testosterona zentzuten igual? Nixili nau. Bai, nahiz una, Patri, hartu. Bueno, goiez, nik esan olako probatena ez da ikon gonetzen, lotza pixkat ematzen. Bai, ni bromatan nabil. Bueno, zein behar duzu hemen, Patri? Nik imiot, aguakate humusa. Hau, jarri egike,
aguakatia zinbaz xaflatan jarri, eta hain, baina nik inbiot humus bat, ze bueno, denbora dauku, beraz, aguakate humusa itxeko, jarriko txitxirio egosiak, berakatz ale bat, gero kuminua, gero jarriko taini saltxa, dala sesamo hasiak, irabiatza ditxuzunean asko, ataratzen dan hau koipia eta saltxa hau. Krema. Krema bat, pate bat morukoa, ez? Olako zehose. Gero, aguakatia bebai jarriko zau. Aguakate bat, ura eta limo izukoa bat. Azkenean, humusak bebai, inzaike gaur egun, nahi dozu zaporiena, hombre, horre da, lehen esan duguna, paella edo zein modatara inalda. Bai, humusak badauka bere errezeta originala, eta hogean norbait bestaldean palestinakoa, ero herrialde arabiarretakoa erogoten bada, eta guazten gara esaten hemen, humusai, aguakatea bota alzaiola, igual akatuko gaituzte, baina bai, normalean, bai erabiltzen dela, erabilda da, nik orokorrena, txitsirioana, baina babarrunana, hilarrana, dilistakin inaldu bai. Eta lehen esan dugu, ez? Valentziatik, ez diela gurekin sartu bihar, eta Palestinan eta ez dakit txoriena ikusiko dagoen, baina nik uste dut... Auskalo, bai. Batek daki. Baina, bueno, momentuz, nik uste dut ez diela gurekin sartuko. Hau da, berzino bat. Beraz, niri humusakin da jolastiak ustetan jat, eta itxen dut bai tomate deshidratatuakin, itxen dut pipar egosiakin, pipar herriekin, aguakatiakin, erremolatxakin bai gustatzen jat, eta bueno... Erremolatxan aniko klasikoa da hori azkenean, egia da ez, eta gaina sare sozialetan asko ikusten dana horietakoa da ez. Betiko humusa ingo genuke, baina gero remolatxa botatzen badio, azkenean zapore aldetik gozatu egiten du pizkat, baina batez ere itxuran, solako kolore la roxa poli da gaina, baten du brillante gatzen da, oso polita da. Eta, bueno, inaldu zuelako humus trilogia bat. Humus trilogia da. Noski, inalda. Gora, oiazko trilogia, gora trilogiak. Gora trilogia, gora. Hombre, oso ondo. Guri 3 aldiz jatea gustatzen zaigu, ez 5 aldiz jaten dugu egunean, orduan, Bueno, hau, irabiatu ingou, eta gero ur geixau bihar baldin badozu ez, hau, testura gauzia da, orduan. Zune ez olan, saltza moduan fina, nahiko fina geratzea, ez, nik naixadot, holan, bai, loditxua igo esatia. Orduan, zue joango zari jolasten, da testurian arabera, ingo zue, ur geixau edo ur gutxi hau. Nik holan bota dozat, eta gero, geixau bihar badot, geixau botatu zat. Baina joango gara ikusten. Eta gatza, aztu itxan jaten isa, gatza garrantzitsua. Naita nahi ez. Zaporia izeteko. Vale, oso ondo. Bueno, hau, erremolatxia larroxa gara, hau, berde harina edo, berde argisa. Bai. Listo, oiazkoa, eta zen edo zu, xerra eta moztuta? Bai, moztu lan zati luzetan edo. Taletan, bai. Oso ondo. Avantzera. Eta honekin, guraize batzuk hartu. Oso ondo. Gaur egun guraizak ez dira erabiltzen horren beste sukaldean, Garai batean guraizak pilo bat erabiltzen ziren. Bai, nik erabiltzea itxute, Nire izebak danerako, tortilla urdai azpiko egoziana. Ra. Perresilla, ra. Nik antxoa garbitzeko. Antxoako lan, labanakin izan biharrien nik guraizekin da askoz behar errexagoa. Nik hartasisekin ez eta guraizak ez da sekula esan. Ja, guraizien hartasisa esaten dira baitxa. Hau da testuria eskenean, apur bat geixo bartukot. Hau da testuria, eskenean askoz behar krematxu haua edo. Eta gero truko bat fajitak eitzeko. Normalian fajitak eitzen die, betegarrixa igual eitzen da zuan, botatzen jako, ez dakit, botatzen dago piperrak, oiazkoa, tipula, eta holan itxen da listo. Baina nire gustatzen jatena itxia da forma hau ikusiko zu. Hau laurdenetan moztuko. Ja, baina moztuta doa? Eta gero... Bale. Mosketa bat itxen jako... Imaginario izan behar dela, ero, ez? Bai, orduan, mosketa bat itxen jako bakarrik, hemen. Holan, izango bezan erloju bat, erditik bat zenbakir arte. Bale. Holan bakarrik. Oso ondo. Orduan, gero laurden imaginario bakoitzean, jarriko. Baten, oiazko apurtxo bat. Holaxe. Vale. Gero beste baten, aguakatia. Aguakatia. Bueno, humusa. Gure humusa. Bai, gure humusa, aguakatiakin. Holaxe. Eta ero sartaiti pasatu behar duzu, ez, Patri? Bai. Bale, berotu bat. Oso ondo. Martxan jarriko. Pintxe hona ikusten zaitxut,
Hola, Vale. aguakate apurtxo bat. Gero esan duzu letxuga eta ostoak eta baita, gazta. Gero gazta jarriko hemen albuan. Buah. Eta gero, bueno, jarriko honek ostotxuak. Ekipo lasai hon, Hor galdi. Bai, badauzko tortitak hemen 3 dauz, baina gehiago badauz, bai. Karritu, lasai. Jakitak, orduan hemen, bakarrik bizi baldin bazara, da, zehose, askarra gure bozu, da, apur bat, danatatik aukitzea, jarri zeike olako gauzatxo bat, eta oso ondo dau. Eta familian bizi bagara inalduguna, betegarri ezberdinen jarri, eta bakoitza bere betegarri aldamenean jartzea hori. Bai, da, jendeak gaina itzen dau, hau gazixa da, baina jendeak gozua itzen dau, jarri desjatzen dau, marrui batzuk. Jogur apurtxo bat, ez dakit, hau, kakauete kremia, eta txokolate apurtxo bat. Da, gero, joeten dut olesten, da, behitxu, hau da, errezetako zaiena. Joan bizara tolesten, hemen laurden bat. Bai, eta holako abaniko antzeko holako zero egatzen da, Gero beste laurden bat, eta... Horrek tamaina, ja... Segitxuan beste laurden bat. Orduan hau, plantxatik pasatzen da, da gero bokadillo bat izango balitz moruen, behitu, hemen gaitzen dira geruza guztixak, gaztaianak, oiaskua eta aguakatia dauztuek, eta gero, barrura. Gaurko ostiraleko afaria... Bai, bueno, botakotzo bolixoa. Hemen daukozue. Bai. Hau zein etzai gustatzen. Eta Patrik esan duena, betegarrian nahi duzuena. Jungo, lasten imaginazio pixkat. Bai. Nahi duzuena. Hau egoten zane programa batez, 1, 2, 3, responda otra vez. Venga, bota betegarria. Tutuk. Sobratu zaigun, o jaskoa saltzan. Baina, lau esan beso. Lau? Ba, biz, bakaiaua, piper herriak... Foa pixkat elegantiteko sagarra tal batzuekin da plantxan egin da. Hori bakaiauakin? Ez. Foa eta sagarra. Foa, sagarra... Hori, jazta, horrekin, biekin nahikoa da. Segi jau, pin. Ni, ontxe. Ba, ez uza. Ba, nik jarriko nahuen txokolate krema, platanua, holan apurtu batzuk, eta hori tolzatu. Autaloa dan hortan, irugiarra, txistorra eta gazta. Hori bai, trilogia ona, Epa! Bai, azkenean, betegarrixak gurosuenak. Orduan, bueno, ontxatarako gauze, hau azkenean egon bida, bueno, janseke bai, holan gordinik. Baina apur bat txigortzen bozue, azkenean gazta bai urtuko da apurtxo bat, da emongotza berotasuna. Azkenean ideia da, guk ontxe egin dugu oiasko paparra zuzenien, baina aukitzen bozu, oiasko herria holan apurua desmigauta, edo etxien aukitzen dozunakin frigorifiko zabaldu, hau egin da, 5 minututan inseiken afari oso errez bat. Orduan, honei emango zau. Buelteita. Beitu hau ja, badabil apurtxo bat. Txigortzen, eta atara plater bat. Dantxe, bat bakarrekin dut, beraz, igual, zuk probiko zu. Bai, Mercedes, horre... Ontxe ingo geixau, Baina, aurkeztuko gure. Erditxe moztu, igual, gero moztu, no. Erditxik? Ez dakit... Bueno, neuretzako dan, lasai. Desmontauko dan, a ber. Lasai. Beitu. Baina, gustatu zaidana hori, biltzeko modu hori gustatu zaidana. Ez que, laburpenean, enakixen nola azaldu, baina ikusten dozue gure fajitak express zelako errezakirien itxeko, ze azkenean, hori, ikusi oso. Tolestu, eta jan. Express. Bueno, holan eskuekin, zein biezu? Zeingo da, banatu dana, panzio. Labana beha hundixa, Zerraduna, untarako nahi eta nahi eskoa. Orduan, erdi bana. Oso ondo. Holako ikusten zuen, 3 bat bakoitzan dako. Eta bitartean, bixareko etorriko gara. Baina, biljaten. Ni bixarren ez etorriko. Aztelenian da beto. Igual aztelenian. Etorri bixar, torri. Sartu nirekin. Astelenian etorriko nazela nire bai. Beraz, bueno, astelenien gauz. Eskerrik asko. Agur.